rutina y ensayo urteko bizitza bakarra dela ez itxi nekatua gaudelako betiko modun namestu ello gau ez dela bilege erdikan ez dele kuatea dala Haupa ekipo, ongi etorriak Amaikan Per saiora. Gaurkoan udara aurretiko lehenengo zatiaren azkeneko kapitulua dugu. Urrengoa irailean bueltan egongo gara eta horretarako gaurkoan Xabi Prietorekin egonduko gara Labianun bere furgoneta eta bere historia ezagutzen. Goazen aruntza. La chama Agüita fresca para los peces, para el desierto. Haupa Xabi! Arratsaldeon. Bueno, gaurkoan etxean jolasten dugu. Bai, Tipo ezagun bat, furgoneta ezagun bat. Hala da. Erakutsiko diguzu, kontatuko diguzu pixka bat zure historia eta zure nondik norakoak. Noski baiet. Ze dugu hemen? Bueno, hemen Ford Transit bat daukagu, Nugget modeloa. Nugget modeloa da, Westfaliak kanperizatzen duen modelo bat, etxetik horrela dator. Eta, bueno, Fordrek duela ja 30 urte edo da duen modeloa eta berritzen joan da. Aspaldi duzu furgoneta hau? Ez aurten erosi dugu. Vale, eta erakutsiko diguzu. Barne kaldean zirrikitu guztiak Noski baietz. arakatzeko. Etxean bezala. Bueno, hemen sala, niretzako oso alderdi positibo bat furgoneta honetan, eserlekuak biratzen dira, eta eserlekua da 3koa, beraz egiten da sala egongela nahiko eroso eta handi bat. Maila irikitzen da hemendik, Ados. eta gero badago aukera, hemen azpian, badago beste zati bat, eta onarte jartzeko, eta... Vale, orduan, segun zu bakarrik zauden, o jende Hori da. ezberdinarekin bidaiatzen duzun, baduzu aukera, Hori da. maila handitu alizateko. Hori da. Eta gero sofak dira oso erosoak, hemen bereziki neguan eta igual barruan egiten duzula bizi gehiago, egoteko oso erosoa iruditzen zait. Karo, egia da gainera, altuera aldetik, zutik egon zaitezken ez da denboraldiko furgoneta bat, esan nahi dut, ez da udaren disfrutatzen den horietakoa bakarrik, ez? Azkenean, furgoneta baxu gehienek erabilera handiena dute, eguraldi ona egiten duten garaietan, furgoneta honekin askatasun gehiago duzu. Hori da. Bai, gu generaman ja modelo hau begiratzen hilabete desente, eta badago ere modelo hau zapaia altxatzen dena. Vale, osea, kanpoko itxuran baxuagoa den horietakoa. Hori da, Westfalia edo altxatzen den horietakoa, baina egun nahi genuen hau. Eta zer dela eta erabaki zenuten hori? Ba, azkenean, niri konbentzitzen ez diana da, altxatzerakoan azkenean tela batek babesten zaitu kanpotik, ez? Eta neguan eta hotza soinua ere zarata ere gehiago entzuten da, eta hemen baduzu aukera denbora guztian zutik egoteko. Vale. Orduan, gehien bat hori. Gero, kontatuko dizut pixka bat ere ondoren, baina aurretik geneukan furgoneta bat eta goian geneukan kanpindenda moduko bat. Orduan azkenan esaten nuen, erosi behar dut zerbait berria, pixkat evoluzionatuko dut, ez? Eta... Karo, etzen nuen nahi, lehen zenuen Hori da. oial... Eta oial bat izango dut, kanpoaldera lehen neukan antzera, ez? Orduan, Vale. iruditzen zitzaidan hau baizela ja aurrera pauso handi bat. Eta adibidez, furgoneta berria dela komentatu duzu, denbora gutxi daramazula berarekin. Ze modelo begiratuak zenituen? Espreski modelo hau begiratzen ari zinen? Modelo ezberdinak edo... Bai, hasieran pixka bat, badakizu orain azkenengo urteetan kriston modan edo ez dakit jarri dela kanper mundu hau, eta prezioak igo dira pila bat furgonetenak, orduan, lehenengo filtroa gurea zen pixka bat prezioa, horkila batean sartu hartzen eta hortik ezin ginen atera, eta orduan ja prezio horrek baldintzatuta, hasi ginen begiratzen guk behar genituen baldintzak ematen zigun furgonetak, ez? Claro, zure beharrak asetzen zituen. Hori da, gara 3, bikotea eta alaba, eta gero txakur bat ere daukagu. Orduan, behar genuen, nik oso argi neukan, kanper izatekotan, kanperizatutako furgoneta bat izatekotan, literak izan behar zituela atzean, Bai.
eta ez bazen ala, pues izan behar zuen goian eta behan lo egiteko aukera, ez? Vale. Literak eduki behar zituela, hori furgoneta kanperizatu bat Bai, izatekotan. hasieran begiratzen genuen furgoneta kanperizatuak eta mota ontatakoak, ez? Vale, osea, jendeak igual pixka bat jakin dezan, azkenean furgoneta kanperizatu bat da, utxik erosten den furgoneta bat, gerora ikusi ditugun beste saioetan, beste saioetako enpresekin, zuk zure gustora edo patroi batzuekin montatzen diren furgonetak, eta gero hauek dira, adibidez, etxe batek edo dagoeneko lantegitik horrela de serie esaten den moduan datozenak, ez? Bai, pues Volkswagenen kasuan dago California, Bai. Westfaliak kanperizatzen du, ez? Westfalia da etxea. Gero Mercedesen dago Marco Polo eta Forden dago Nugget. Ez izango ziren dauden hiruak eta hiruak Westfaliak egiten ditu. Orduan, gero ja, pues, lehenengo preziaren filtroa, ekipamenduaren filtroa pasatuta, ikusi nuen modelo hau urte hauetan honek baditu 23 urte, da 2003 urtekoa. Orduan, urte hauetan, pues, bazegoen guk nahi genuen prezio horretan eta ematen zizkigun guk nahi genituen gauza guztiak. Nik asko baloratzen dut etxetik etortzea eta, bueno, azkenean Westfalia darama 60 urte kanperizatzen eta pues, borrek ikusten ematen diola, ez? Aurrekoan egondu ginen Furgoka enpresako Aitorrekin, eta berak esaten zuen 3 filtro pasa behar zituztela beren furgonetek. Bata zen erabilgarritasuna, ez, edo funtzionaltasuna, bigarrena zen iraunkorra izan barra zuela, eta hirugarrena zen estetika. Zure kasuan azkenean ere pixkat hori bilatzen zenuen, ez? Osea, iraunkorra izan zedila eta funtzionala edo zure beharrak asetu zitzala. Hori da. Eta gero, pues, hoien barruan ere, pues, niri antolakuntza hau furgonetarena gustatzen zait. Egia da, Fornagetek duen, edo, bueno, modelo honek duen distribuzioa oso berezia dela, edo dagoeneko saioan ez dugu horrelakorik eduki, eta kurioso xamarra da, ze azkenean itxuraz, bada, Volkswagenen T4, T5 egitako baten antzekoa, ez? Hemen ireki eta segituan egon gela duzu, edo eserleku birakariak, ez dela ezer berria, esan genezake, baino antzaz ez da hemen ezer ikusten. Bai. Esan edut, kanperizazioaren mamia badago kasu hontan hor goian, ez, hemen goian dagoen honetan, eta zure atzeko movida guzti hortan. Hori da. Joango gara atzera saltsa guztia ikustera? Naski. Venga. Irudiko dizuet barrotik. Venga. Zar gaitezke? Kaixo! Hau, Pixabi! Bueno, ba hori, esaten nahi ginen oso kuriosoa dela, ez? Furgoneta honek duen distribuzioa. Ezberdina behintzat. Bai, ez da ohikoa den... Osea, ez da oso ohikoa ikusteko. Normalean eramaten da hemen ez, alboan eramaten dute, pues, California eta esan ditugun horiek. Bai, altzari handi horiek, edo altzari altu horiek. Altzariak, frigorifikoa, suak, eta pues, kasu honetan dago denatzean. Hemen izango genuke, bueno, hasiko gara alde honetatik da pixka bat sukaldea, eta bueno, hemen frigorifikoa, armarioak hauek erabiltzen ditut pues, jana gordetzeko, hemen dauka frigorifikoaren motorra eta guzti hori, pues, ratza eta guzti hori sartzen ditut hemen, zakar poltsak. Hemen ere baduzu... Eta hemen izango zen ja arroparen armarioa. Vale, apal ezberdinekin, den antolatua. Berez hau, hasieran zetorren zintzilikatzeko. Bale, ze kamisak edo alakoak... Baina aurreko jabeak jarri zizkion baldak eta iruditzen zait askoz ere erosoagoa. Gaina zuek hiru izanik, ez? Bata zuretzako, bestea bikotean dako eta bestea txikian dako. Bale, ze ona, ostra, baina edukiera... izugarrizko tarte pila duzu hemen... Bai, badauka nahiko gordetzeko. Gero igual armarioak badira zabalak eta badu espazio asko, baina egia da, gero igual maletak eta eramateko ez dagoela igual tarterik edo sartu harritu zuen hemen, baina bueno, horretan gaude. Igual bola remolke bat jarri eta zer badut karro bat, eta bueno, pues... Evoluzioa pentsatzen. Hau ez da hemen bukatzen. Eta gero ikusten ari dudanez, hemen konketa baduzu eta hor sukaldea, ez? Gero igual ikusiko ditugu laseago, eta hemen behan dago ze da? Txakurran dako tokia, o ze da? Ikusi genuen behin saioan eduki ditugun furgonetetan, bazen idoia izeneko neska bat, zeinak bazuen txakurrandako espreski hoe bat sortu bazuen. Hor zer dago ba? Hau da, BKOEA montatzen duzunaren bukaera. Hor joango lirateke oinak. BKOEA montatzen da sofarekin, lehen ikusi ditugun eserlekuekin. Eta hau izango zen 3. parte. Ados. Orduan BKOEA montatzen duzunean, hemen sartuak doaz.
hankak kasu honetan. Vale, eta orduan, erabiltzen ez duzun tartean, baduzu hor edukiera ere, Bai, ez? eramaten ditugu pues, aulkiak, kanpineko aulkiak, badago lozaku bat, motxilak, pues, bueno, gauzak eramaten ditugu barruan, eta gero ohea montatzerakoan, pues, ateratzen dituzu, eta baduzu hor ja. Vale. montatu. Eta furgoneta honek adibidez esan duzu, kasu hontan zuek txakurra, alaba eta bikote zaretela, zu nahiko saltxeroa zarela badakit. Ze ekintza egiten dituzu zeinak furgoneta honek asetzen dituen. Osa, ikusi dugu hemen kanpoan puertoa bizisa daramazula, txirundurak eramatekoa, nahiko saltxero zaren aldetik. Bai, ni betianik piraguan ibili izan du naiz, eta orduan nire bidaiak askotan dira piraguarekin. Horregatik diot bolarena, ze piragua eramate dut karro batean, eta jarriko diot karroan eramateko. Gero txirrindulekin ere joaten gara, eta mendira. Gehien bat, familian eta lagunekin, eta bai, naturan beti gozatu izan dugu, eta honek ematen dizu, hori, naturara joan, bertan lo egin, naturaz gozatu, eta egoteko, ez? Bertan egoteko aukera. Eta hemen zenbat pertsonek egin dezakete lo orduan? Bidaiatu eta lo egin zenbatek egin dezakete? Bidaiatu 5 egin dezakete. Osea, atzeko bankadan 3 joan daitezke eta bi aurrean, hori da. Eta gero lo egiteko, segunda. Lau pertsona eroso egingo lukete lo. Gauza bada lo egitea, gauean sartu eta lo egin, horretarako ez da garazerik, gero ja egunerokoan egin behar baduzu aldatu ez dakiz zer, eta neguan joateko 4 pertsona, esango nizuke, igual gehiegi. Udaran egiten duzula bizia kanpoan eta, igual aukeran bai. Vale. Erakutsiko diguzu goian ikusten den parte hori eta hemen falta zaizkiguna palategiak? Noski, guazen barrura. Saltxatzera. Berak dioztela maltzurra, ordutik nire bihotza, hotza, ikusi baina zinjo, zerua, tripa goiti beran astuta, gauean bihokoean sartuta, ume bat izpilu aurrean mutua, bizitza dauka itxututa. Bueno, Xabi, eta orain hemen gaudela, azalduko diguzu pixka bat hemen dituzun zirrikitu guztiak? Bueno, esan duguna, ez, nebera, sukalde, grifoa urarekin, gero hemen armario hauek erabiltzen ditugu ere arropa gordetzeko, hemen baldita hauek, hau jarri zion ere aurreko jabeak, hau berez ez dator, series, baina, jarri zion eta... Beste apalategia. Erabilgarri, azkenean, badakizu. Bai, furgonetan eta sobratzen, ez? Hori da, zirrikitu guztiak ongietorriak dira, ez? Eta hau berdin. Bai, añadido horrek ere egiten dizu kriston papera. Kafea, olioa, kafeterika... Hor ere despensa modukoa duzu, ez? Bai, hemen gordetzen dugu gehiago sukaldatzeko. Vale. Zartagiak, platerrak, edalontziak, eta gero hemendakoa kuberteroa. Eta honekin moldatzen gara. Hona heltzen gara, lehen ikusi dugun balden edo apalen horretara. Hemendik ere sartu daiteke onera eskua eta hemen badu galtzerdia, galtzontxilloak nik hemen sartzen ditut. Eta gero hemen dauka ere, hau da guztia zuloa. Hori da. Eta hor gordetzen ditugu, toallak, zapatillak, horrelako baino jantziak, horrelako gauzak. Eta hemen azpian ere esan dugu hori. Osa, eserlekua... Eserlekua dago ere den haueko, eta hor ere gauza pila gordetzeko aukera. Jo, egia da, orain grabatzen ari garela 4 pertsona hemen barruan sarturik, kriston espazioa nabari da, altuera aldetik ere ematen dizu kriston amplitudea, eta gauza bat bai faltan botatzen dudala, tio. Komuna. Nunote. Komuna badu, ez du komunik furgoneta honek, edo nola... Niretzako komunik hoberena dela natura, baina naturan ezin denean, badugu hemen poti bat, eta hemen justo dago armario bat, potiaren tamainagoa, eta hori atera, eta, bakoitzak egin ditzala bereak hor. Bale, oza, badu full ekip. Gure beharrak behintzat asetzen ditu, soberan. Gero argitasun aldetik ere, edo ventilazio aldetik. Pare bat. Dagoian, alboetan, moskitera, iluntzeko horiek ere jisten dira. Eta hau da lehen komentatu duzun, eserleku hauek tiratuz egiten da. Eserlekuetatik, onaino. Osa, gidaritako pilototik onainokoa. Onainoz, hemen sartuko lirateke. Oinak eratuko lirateke hemen azpian. Eta bigarren ohea montatzeko nola egiten duzu edo non dago bigarren ohea? Bigarren ohea egongo lirateke hemen goian, eta montatzen da minutu batean. Egiten da hola tabla batzuk lan irekitzen direnak, eta gero badu rail moduko bat, tiratzen duzu horrela beste bigarren plataforma bat, eta ja ateratzen da kojinekin eta dena, eta hor badugu goian ere
espazio aldetik behin goikoea montatzen dutula, ze gaur, imaginatzen dut bekoa montatzen bali maduzu soilik, izugarrizko espazioa duzu, eta ez du klaustrofobia sensazioa ematen. Galdetzen dizut, ze nirean adibidez, nik literak ditudan, nik normalean bekoan egiten dut, eta goikoa literak kendua dut, naiz eta nahiago nuen beko zonalde guztia libre izan edukiera gehiago edo, jo que se txirrendula sartu edo 1000 gauza sartu alizateko, baina oso klaustrofobikoa suertatzen zitzaidan goian lo egitea. Hemen antzekoa gertatzen zaizu edo... Bueno, hemen izango zenuke, hemendik gorainoko altuera hau. Zuek erabili duzuenean ongi eroso, zabete? Bai, ez gara ere sobera handiak, igual altuagoa den bat, igual esertzeko edo biratzeko edo izango ditu arazo gehiago, baina guretzat primeran. Etzen nuke komentatuko hori ala denik. Jode, primeran. Ongi iruditzen baldin bazaizu, aterako gara kanpoan, ikusi nahiko nuke kanpotik pixka bat hori, lehen ikusi ditugun portabizisa eta pare bat galdera ditut kanper munduaren bilakaeran edo zuk edukitako astapenen inguruan hitz egiteko. Gozen kanpora? Bueno, Xabi, eta furgoneta hontara heltzeko zei bilbide eman duzu zuk, zenbat urte dalmazkizu furgonetan munduan? Bueno, pues nire lehenengo furgoneta izan zen Berlingo bat, eta izango nituen 19 bat urte gutxi gora bera hartu nuenean. Eta bertan neukan bakarrik, bertan neukan horietako mueble camper nik egindako egurrezko bat, eta horrekin leku askotan egon izan du naiz. Gero duela urte batzuk hartu genuen beste Berlingo berriago bat, eta hor erosi genuen lehen aipatu dizudan goiko tetxoko denda horiek. Hori da, irikitzen direnak eta kanpin-denda moduko bat egiten direnak hor zapaian. Eta horrekin ibili izan du gara, azkenengo 5-6 urteak. Oso gustora, baina horrek azkenean baldintzatzen dizu bakarrik udaran joatea, zen neguan ja pixkat fresko pasa dezakezu, ez duzu sukalderik, beti kanpingasarekin. Horrek ere bestelako onurak ematen dizkizu, esan nahi dut. Nik ulertzen dut, maiolina bezalako edo goiko tetxoietako dendek duten muga dela batez ere erabilera aldetik, seguraldi ona behar duzula. Bestaldetik ere edozein utilitariorekin ebili dezakezun katxarro bat da. Osea, zuek azkenean eramaten zenuten furgoneta hutsa eguneroko kotxe gixan erabiltzen duzun bezala, eta gero asteburutan edo eskapadak egiterak orduan jartzei jozu. Hori da, eta beste alderdi hon bada, barruan mueblea baduzu, ja espazioat furgoneta horiek txikiagoa dira, eta espazio aldetik gelditzen zara pixkat larri. Eta hemen, azkenean, goian egiten duzunez beko guztia da zuretzat. Ni askotan joaten nintzen igual barruan txirrindulan eramala, edo piraguan eramala, eta goian lo egin, ez? Orduan, aukera hori ematen zizun. Eta, ni betidanik nahi izan dut horrelako bat izan, eta aurten astroak alineatu ziren, eta erabaki genuen hartzea, eta, eman dugu aurrela pausa hori. Eta aurreko Berlingo horrekin, zein izan da holan eduki duzun eskapada edo bidairik, bereziena edo mimos gogoratzen duzun hori? Lehenengo Berlingoarekin egondu izan du naiz 3 hilabetez lehengusuarekin Katalunian, ikastaro bat egiten, Piragua ikastaro bat egiten, eta daukat kriston horitzapena. Anarekin ere egona izan du gara Italian hilabete oso bat. Ikusten giratzen gintuzten, zer egiten dut hilabete oso bat. Eta oso gustora ere, eta horitzapena oso onak, eta gero berriarekin, azkenengo naroa dagoenetik, azkenengo oporrak berarekin horri izan du dira, ez? Eta askotan, grazia egiten zian, ze hori merkeagoa den zerbait izan da, askotan ikusten zenitun aurrak 80.000 euroko furgoneta batean, eta esaten, aita, begira, ze guai kanpindenda hori goian. Zuek Berlingoarekin zen. Eta esaten zen nahi gixagoa, ez? Jakinko bat zen uzurea balio dela 20 aldiz gehiago nirea baino, ez? Ja, bino, xarma ez berdina da, Bai, zuen, la palomera edo ditzen genion, ez? Zuen bere xarma. Eta naroak zelan ikusi du aldaketa, o alabak nola bizi izan du? Naroa beti aldaketen aurrean, beti esaten du aurrekoa dela hoberena, berak nahi duela palomera horretan lo egin, eta ez zuela aldatu nahi, baina, lehenengo egunean montatu zenean, ja, hau zen bila hoberena berarentzat, azkarra aldatzen du. Azkarra ditzen da. Hobera baldin bada azkar. Eta furgoneta honekin, baduzu holan bidairien bat
egitea gustatuko litzaizukena. Edo orain, claro, azkenean, pues hori, lehengoak bazituen muga batzuk, orain honek ez dituenak, Bai, honek ere bere kontrak edukiko ditu, igual utilitario moduan ez duzu horren beste erabiltzen, o zakit. Hori da. Eta baduzu lan, pues orain, baliabideak ditu dela, edo furgoneta honek nire behar guztiak asatzen dituela, hau egin dezaket, lehen egin ezin nuena. Bai, pues egin izan dugu ja, neguan hartu dugunez, pues neguko bidairen bat egin dugu, pues kalefazioarekin, karo, lehen kalefazio hori gabe, pues hori pues, latzagoa zen. Eta hori egin izan dugu, aurten joango gara Portugalera, egun batzuk, aurtengo porrak izango dira han. Eta gero bai dugula ideia, pues, udalaren batean, ni irakaslea naiz dakizunez eta udara libre daukat, baina nire neskak pues, excedentzia hartzeko ideia daukagu, eta bueno, pues, ez dakigu igual Inglaterrara joan, udara soa, horrelako zeo zer, pues, pixka bat, ja bidai pixka luzeago bat egin, ez? Ze ona. Eta orain ikusleak hemen ditugula, baldin badago pertsonaren bat holan ez baian furgoneta bat hartzeko, hau da, saio desentetan galdetu dudan galdera bat. Gomendioren bat emango zenioke horrela kanper munduan sartzeko irrikan dagoen pertsonaren bati, zer lehen komentatu duzun bezala, azkenean bada, ez dakit modan edo, bueno, izugarrizko gorakadan dagoen movida bat, eta horrek nik onura asko ikusten dizkiot horri, baina egia da ere muga pila bat ikusten dizkio dela, batez ere hemen pues bueno, bizi garen toki askok oraindik ez dituztela prestazioak edo baliabide adina, pues horrelako turismo itinerante delako honi aurre egiteko, eta bestelako muga batzuk, zuk nola ikusten duzu panorama, oso esango zenioke? Hombre, pues egia da hori, azken urtetan gorakada kristona egin duela jendearen aldetik, eta pues horrek ere prezioak, furgoneten eta prezioak igotzea ekarri du. Orduan, nik esango niona da probatzea. Ze bakoitza garen modukoak, ditugu behar batzuk, eta jende askotan ikuste erosten duela kriston katxarroa, kriston baliabide eta kriston gauzekin, eta gero igual ez ditu behar hainbeste gauza, ez? Orduan, bueno, pues probatzea, ikustea zer behar duen, eta horren arabera, pues bueno, pues aukeraketa badago, pues hori, egiten duzun onuretako bat da, pues merkatu orain dagoela kristona, garesti, baina dago eskaintza asko, eta pues pixkat horren arabera, pues bilatzea, ez? Bai. Eta zuk nola ikusten duzu orain honek edukiko duen evoluzioa zelakoa izango dela uste duzu? Jo, pues alde batetik, beldurra pixka bat ematen dit, askotan garen modukoak izan da, ez, masifikatzen denean zerbait, etortzen dira ondoren debekoak, entzun dugu ja, uste dut, Ibizan debekatu dutela, debekatu nahi dutela kanperraboetako batekin turismoa egita. Batzutan igual, baliabideak kudeatu ordez egiten dena da zuzenean txiringoa itxi, eta ez? Nik ulertzen dut batzutan ere, gehiagizko masifikazio horrek arazo batzuk dakartzala, eta batez ere bertako pertsonek sufritzen dituzten etxe bizitzarako kontuak turismoarekin. Baina beste modu batzuk ere badaudela uste dut hori erregulatzeko, ez? Nik uste dut ere bai, eta beste estatu batzuetan ikusten da, ez? Beste modu batera regulatzen dutela, eta badagola turismo mota hau, eta beste turismo mota batzuekin. Hori da. Bai, konbidentzia bat, elkar bizitza bat egon daitekela, kanpinetako turismoarekin, hoteletako turismoarekin, eta norberak egiten duen turismo itinerante honekin. Osea, hau da betikoa, jarri barko litzateke balantzan zeintzuk diren onurak, zeintzuk diren kalteak. Osea, honekin adibidez, zuk orain Pirineotara ingo duzun bidai hortan, dirua utziko duzu gasolindegi ezberdinetan, jatetxe ezberdinetan, herri ezberdinetan. Bai, nik uste hori ez dela arazoa. Joaten garenean, furgonetakoak ere gastatzen dugu. Azkenean zu hotel bateraz baldin mazoaz, igual gastatzen duzu dena hotel horretan, eta furgonetarekin baldin mazoaz, hotelean ez duzu gastatzen, baina igual jatetxe batean bai, denda batean bai, komertzio batean bai, ez? Azkenean erosi baritu gauza jateko eta eguneroko gauzetarako. Orduan hori ez zait iruditzen zait eskusa bezala erabiltzen dutela askotan debekatzeko, ez? Niretzako arazo larriagoa da, eta ez bakarrik kanper munduan, da masifikatzen denean zerbait, ez du zergaitik kanperrean joan behar, nik nire kotxarekin joan naiteke, leku batera nun lehen ez zegoen inor edo jende gutxi zegoen, eta orain jende asko joatearen ondorioak jasaten ditu toki horrek, ez? Hori da, masifikazioak dakarren, azkenean geroz eta jende gehiago etorri, geroz eta tokia gaizki zaintzeko aukera gehiago. Nik uste dut dela zerbait gehiago hezkuntzakoa, eta begiratu behar dugula pixkat bakoitza zer egin dezakegun hobeto hori ez gertatzeko, kanper munduaren zerbait izatea baino, ez? Eta hau jasangarria, holan pixkat,
izten joateko, hau jasangarri izaten, azkenean, zu pertsona moduan ezagutzen zaitu dela, jasangarritasuna bilatzen duzu, bertako produktuak, horrelako filosofia daramazu zure bizitzan. Bai. Turismo mota honek jasangarritasuna edukitzen jarraitu dezan, ikusten gaituzten pertsonei ze aholku emango zenieke, zer egin dezake, ikusten ari gaituen pertsona horrek zer egin dezake, honek bizirauten jarrai dezan. Bueno, nik uste, baina hau ez da bakarrik kanper mundua bizirauteko, baizik eta, pertsona ez, munduarekiko eta saiatzea pertsona ona izaten, errespetuz jokatzen, eta hori, esaten duguna, ez, leku batean, ez dakit, jende asko baldin badago, igual bilatu beste aukera batzuk, edo ez jarraitu, ez, mundu guztia doan tokira, ez, bilatu daudela lekuak nahi aina, ez? Eta ez dugu behar joan denok leku berberera beti. Bai, azkenean ongi dago, masifikatzen dien toki horiek erakargarri turistikoren bat dutelako izango da, esan nahi dut, ez dakit paisai polit bat delako, dena delakoa, eta baino hortaz haratago badaudela bestelako txoko asko. Ni adibidez batzutan nahiago dut, baldin badakit leku batean, ez eta oso polita izan, jende asko egongo dela, igual nahiago dut joan beste toki batera. Igual ez da espektakularra, baina ematen dit beste gauza batzuk hori da. Nik bilatzen dut gehiago hori, ez? Naturarekiko konexio hori, eta hori jende artean egitea, pixka zailagoa. Bai. Bueno, talkarrekin egin ditugun eskapadetan horrela moldatu izan gara, ez? Askotan bagoaz, kostaldera egin izan ditugu gehienak, eta kostaldean petauta goten dien toki horietaz haratago, bagoaz beste zerikitu batzuk bilatzera, eta pintzat gure artean lasai ibili eta horrekotan egotera. Jo, Xabi, pila bat eskertzen dizute zure etxetxo gurpildun etxea erakutsi izanagatik, gurekin proiektu honetan parte hartu izateagatik, eta gure ikusleekin guztiok partekatu izanagatik. Plazer bat izan da. Eskerrik asko, eta zuek ikusiko zaituzte iraietik aurrera. Hurrengo Amaikanper saioaren bigarren partean, mila esker horregoteagatik, eta txintxo ibili. Eta guazen hau jasangarri izaten jarraitu dezala, ez? Horrela.